Gaur etorri gea Bilduko ordezkaritza bat Usurbilea, hemen hondakinen kudeaketan ematen da Euskal Herriko adibiderik eraginkorrena. Bestalde, Bildu proposatzen du Gipuzkoa osora zabaltzea zero zabor programa. Nazioartean, Dinamarka, Frantzia, Italia, edo Estatu Batua bezalako nazioetan abian dagoen programa. Bestetika, Bilduren konpromisoa da materia organiko modu eraginkorrenean biltzen duen sistemak bultzatzea, horri lotuta eztabaida sozial bat, eta ondoren herritargoa, herriz-herri herritargoak erabakiko du zen olako sistema hautatu. Eta azkenik, Gipuzkoako Bilduk exigitzen du zirtan eraikitzen ari den erraustegiaren moratoria bat izatea legegintza honetan zehar. Lau urtetan zehar, bertako obrak gelditu daitezen. Usurbilek frogatu baitu etorkizunerako oso garrantzitsua den zerbait. Hiri hondakinen kudeaketa horrelako gai garrantzizko batean beste eredu bat posible dela aurrera eramatea. Hemen dugun sistema atezatekoa da. Atezatekoa eredu desberdina da, aurrerakoia eta ingurumenaren errespetuarekin lotzen den eredua da. Eta emaitzak hor daude, Iñakik adierazi duen bezala, 2 urtetan 128 birziklatzetik 188 baino gehiago birziklatzera pasatu gara Usurbilen. Ama lurraren zaintza eta errespetuan oinarrituta dagoen filosofia eta praktika honekin, munduan zehar gero eta gehiago zabaltzen ari den filosofia horrekin bat egiten du Bilduk ere.